Espata dantza, izan da ikusi dugun Gipuzkoako dantza tradizional hau. Gorpuzti eta jai egun nagusietako ospakizunekin loturik dagoen dantza dugu, espata dantza. Ikusi dituzue, dantzari talde nagusia espata handiekin, kapitaina buru dutela, eta gero beste lau dantzari espata txikiekin, zapiekin estalita. Eta orain, honen ostean ikusiko duzue, nesken soka dantza. Euskal Herrian gehien dantzatu izan den dantza soziala da. Dantzariek kate edo soka bat osatuz dantzatzen dute. Bata bestearen atzetik, esku edo zapien bidez lotuta. Aurreskularia, katean lehena dena, eta atzeskularia, katean azkena, dira dantzari nagusiak. Beraien gidaritzapean, katea ordulariaren aurkako norabidean mugitzen da. Hainbat dantza burutuz. Aurkez aurke, banan-banangoa, zortzikoak, doinu zarrak eta bar. Eta zubiak tartekatuz. Ohikoa da, soka dantza, fandango eta harin-harina dantzatuz amaitzea. Seguidamente, las chicas del grupo de Irún Kemen nos ofrecerán la soka dantza, una de las danzas tradicionales más extendidas en todo Euskal Herria, soka dantza de chicas. La aurreskulari y la atzeskulari, aurreskulari es la primera y atzeskulari la última, son las danzaris principales. Jarraian beraz, nesken soka dantza.